Arratsaldeon guztioi gaur asteartita gure etxean astearte gizena eta gaur krepak afalduko ditugu. Krepak Maialen, ze ondo krepak afaltzeko, arratsaldeon guztioi eta krepak prestatzen ditugun bitartean badakizu zinen planik honena bi batzuek ikustea eta asteartea denez beste korapilo bat askatuko dugu elkarrekin. Eta gaur asteartea arratsaldean ezustean etorri zaigu berria Iker Irribarria pilotari handiak pilota profesionala uztea erabaki duela. Horixe, gaur arratsaldeko berria, Xabier. Horixe albistea, agerraldi bat eskainiko du bihar bertan emango ditu bere arrazoiak eta bere motivazioak. Bihar agerraldia, pilotari handia, bi aldiz buruz-buruko txapela irabazitakoa. Horixe bere, eta hitz egingo dugu horri buruz ere, gaur dena den beste pilota bati buruz hitz egin behar dugu, Winter Seriesek askatu duelako bere korapiloa, igandeko finala irabazita, gurekin dira aurtengo txapeldunak. Biba Imanol López eta biba Diego Beaskoetxea. Biba Winter Series! Biba bikote. Haze partida, haze finala igandekoa. Azken tantu daño denok horre hon ginen pega eginda eta gaur hemen izango ditugu txapeldunak. Egingo dugu pilotan? Edo bertxotan? Edo bietan? Bietan egingo dugu? Ja ba. Zure omen zara zesta puntalari. Efektua ematen diot pilotari. Zertzara aurrelari edo atzelari. Nirekin aurreko eta atzekoak adi. Bereziki atzekoak, Baita ere. Zuk astintzen alduzu eskuan zestoa. Frontoietan utzi dut nire arrastoa. Jantzi galtza txuriak ta jantzi kaskoa. Gaurko partida izango da politaskoa. Eta elkarrekin jokatu eta elkarrekin irabazi egingo dugu eguraldira arte. Biba gu! Eta biba zue! Inauteriak eta osasun mentalak badute zerbait amankomunean, maskarak gehiegi daudela, beste astearte batez, beste gai bati maskarak kentzen ahaleginduko gara korapiloak atalean. Eta gure maskara da honetara gonbidatu ditugu, maskara beharrik ez duten gure tertuliak ideak. Maitan Ormazabal, Inigo Antxorregi, Idoia Madarieta, Arratsaldeon, ongi etorri. Zer modu inauteriak, por cierto? Ondo, ondo erdilan, orduan, bueno. Etxin, bai. Hasi aurretik gustatu ziten gauz bat esatia, Maialen, honen baten egun traumatiko hori superatzi berbazu, elkarrizketa batekin, nire jokue hor da gezu. Bai, ez da, korapilo bat, ez da? Pilota barruko bezalako korapilo bat. Eskuko korapilo hori hobeto egiten ikasiko dugu, edo... Oso identifikatu zentu nez. Urrengo baterako, ongi ditzen baldin mazaizu. Idoia, zein da gaurko gaia? Bueno, gaurko gaize hor ikusi dugu ze siglak, ez da? Erdaratute TDAH esaten bada asko berreza ulertuko dugu. Baina horrek nahi dauzan, arreta gabeziaren nahazmendua eta hiperaktibitatea. Honek beren historiz edauko arreta gabezia eta hiperaktibitatea bizek lotute. Hasiera baten, 80. hamarkadara arte gitzi gora bera, 80. hasierako hamarkadan, jadana uztartu zen, dana batu zen. Zeraitzik, hasiera baten pentseten zen, arreta gabezize baukozu, ez dukozule hiperaktibitadiz eta neuki, disozia hauetze bezan, baina hortik aurrera bai badakigu dagozela ezaugarri pilo bat, sintoma pilo bat, eta pertsona bakoitzak garatzen dabela gaixotasun nahasmendu hau bere erara, bakoitzak aldaben moduen aurrezegaitzik, arreta falta eta hiperaktibidadie bizek lotzen duguz. Horrek zer esan nahi du, behar bada, nahastu egiten direla askotan Maitan, arreta gabezia eta hiperaktibitatea bera ere? Bai, mugimenduak berak ere ez digu uzten arreta guztiz ondo hartzen ez, orduan normala da biak batera etortzea, batzutan bai ez daukala batak bestearekin izan beharrik, baina normalean bat etortzen dira, eta normala da ez, azkenen pentsatu hiperaktibidade bat dagala erritmo azkarrago bat bezala gure garunean dijona, orduan imaginatu arreta jartzeko ere
gabezi hori egongo da, badoaz bat. Bereziki asko entzuten den hitza da hau, kontua da hau, baina bereziki aurretan entzuten da. Helduetan ere gertatuko da. Bai, aurretan euki daue bai beren prozesu, ez da, aztertu zanin, ja izena jarri jakonin, ume batzuk, mobiduek eta zireinek, eta, mobidue da, eta ez dauko ezer gehiarik, gero bai hasi zen, igule diagnostikoe etzen, eta gezen bat umietan landu de, baina nagozizetan egon badago. Eta horreri nik pentsaten dut, arreta berezitzu bat ipeni behar dutzu gule bai, zegul pertsona nagusi askok ez dire ondo sentitzen, ez dakize segaitzik, eta profesional on batean ajo arte, ez badeutze izenik ipintzen zer daukon, eta horrekin zer egin edo zelan egin, beldurrek, ezin egonak eta ondizek sortzen jakez. Bai, baina egongo da, heldu asko ulertuko dula bere hezkuntza prozesuan zergatik agian ez da ondo jun. Igual ikusitenen alperra hitzak, egon ezin handia dauka, ez da geldi egoten, beste imin egiten die, heldu asko egongo da, seguraski gaur egun esango na, ostras, niri hori pasatzen zaten, ez da gaiztoan izela. Eta askotan hartu da kontzeptu hori pertsona edo ume gaizto bat bezala, ez? Eta mina asko izan dute eta asko sufritu dute, orduan heldu asko, konturatuko da, agian, nik hori naukan, eta ez nekin edo ez ziaten esan momentu horretan. Eta, Idoia, arreta gabeziaren nahasmendu eta hiperaktibitateak pertsonarengan ze joera, ze sintoma eragin ditzak, Arreta gabezia entzuten badugu, bapatien jatorkune da, ezin atentzini jarrik, ezin konzentrau, pentsamentu batetik bestera jun, nahasmendu mental bat euki, ez da? Eta beste aldien, igul gehia ikusiko genduke hiperaktibitate horretan, larregizko edo gehiagizko aktibidade ezin egon geldirik, eta igule eskoletan da ikusten dugu zen umien, eta umiengan igul erreza ikusten dabe, bai, ez da? Gelan dagoz eta beren aulkitzik igo etzen da, eta orduan, altzau, eta handoie beste baten gana, beste baten gauzi hartu, hainkien mugitzen, ez dakiz ez egaitzik, edo eskuek, edo atzaskolak jaten, ez da. Orduan dagoz sintoma ezberdin asko, eta gehienetan lotute egoten dira, horrezaitzik pertsona bakoitzien, izeten da bere AGNH-a, ez da. Eta agian, izan daiteke batzutan hiperaktibitatea nagusitzea eta beste batzutan agian arreta gabezia nagusitzea, edo... Bai, izeleike da, baina arreta gabezia edo hiperaktibitatea puroak oso zaila da hori emotie. Normalin, naztaute egoten dire, eta segun zein den gehien, tratamentu horren arabera izango da. Igul, gero hemen bai dago, ez da bai da bat bai, medikazioari buruz, ez da, ze medikazio mota emoten jako hiperaktibidadi dukon neskato edo mutiko bateri izaz lotzen dugu, ez da. Badire, zelan esaten da, excitantiek edo. Eta behin supervisore batek azaldu euskun, hau zegaitzik, ez da. Guk ikusten dugunin pertsona bat hiperaktiboa ezin da benin arreta jarri ze bere burue revoluzioa askora doiela, esan daigun falta ez jakola frenu jartzie, ez da. Eta orduan izango zen, beren burmuinek ez dauko aktibaute freno hori, eta orduan medikazioa hartu ezkero, horrek aktibeten dau frenue. Eta horretzik dauko, komponente oso aktiboe botika honek. Diagnostiku oso zai izetela, ez? Baina pertsona bagoitzez zenbat sintoma o jokabide azaldu berditu, eta gero denbori, ez? Beste kontuaz, depresiun kasun adibidez bi aste esatezan, TDAH-iek zenbat denboran azaldu berdu? Gitzienez, espertuek esaten dabe 6 hilabete. Gitzienez, baina ni honetan ez naso zorrotzabez. Hobeto profesional espezialista bategaz lanein, ze profesional horrek ingo dau berba inguru guztiziaz bebai, eta orduan ikusiko dau, ez da, gitzienez esaten da 6 hilabeteko iraupena eukibidabela horrek sintoma guztizok, ez da, edo behintzet batzu. Gaina denbora asko da, ez? Eta sufrimentu asko, gaina. Karo, 6 hilabete ikasturtiek zema dukoz, bederatzi. Bi ebaloketa ez dugu genitu dia oso dia. Hori da, pentsa ume bat 6 hilabete holan badago, eta, klaro, arek irakasik edo andereñuk edo maizuk edo maiztrek beste ikasle gehiago daukoz, eta dauko programia saldu biharra, eta ez da perreza,
Maitane, zure hausnarketa batekin eman nahi dizut paso, ze badirudi garai batean, ez da, AGNH etzela bereziki diagnostikatzen, gaur egun aldiz, gertaliteke batzutan errazegi diagnostikatzea? Baitu, nik ama bezala, bai nire esperientzi propiotik eta baita ezitzaile bezala urteak eman da, nik esango nuke baietz. Hasiera baten, esango nuken kalifikazioa beti eginda ikasle honak ikasle txarrak, eta gero ikasle txarroien artean egon da tendentzia handi bat esatea denak hiperaktibitatea eta arreta falta zutela, ez? Orduan, hortan bai hil behar dugu kontuz, ze pertsona bakoitza bere testu inguru osoan hartu barra daukagu. Eta hor begiratu behar da. Eta esan duguna diagnostikoa azkenen oso ona da guri laguntzen digulako, baina kontuz guzti horiek orain pakete berdina sartzen. Ze horrek mina handia egin dezake, ze bestela askotan, etiketatxo batzuk eta gauza batzuk gelditzen dira, orduan horrek mina egin dezake. Maitan ezuk baduzu esperientzia bat zuen semearekin izandakoa, kontatu nahi diguzuna? Bai, egia da gauzak asko aldatzen nahi diala, eta nire semeak ja adin badauka, 20 urte dauzka, orduan orain dela urte batzuk kontua da, berak 8-9 urte zitula, egon ezin egia da oso mugitua izan da beti, ez da geldi egon, arreta, kosta egiten zitzaion, eta guri ikastolatik esan ziguten psikiatraren gana juteko, inkestatxo bat bete zuten beraiek, nik bete nun ama bezala, eta, nik inkesta beteta, benetan ere semeak ekiz guztiak zitula, Hori, egia da, bat zeuzkan, jungine, psikiatraren gana, ni bildurra hundiakin nijon, neukan nire bildurra ere antzerra aurkituko nun, edo zesango zidan, umea ikusi zon, nijo nintzen inkestatxo horrekin beteta, umea sartu zen ordula urden barrura, kanpora atera zuten, ni sartu nintzen, atera nintzen eta gero biak batera, ordu erdi ikusi zegoen. Eta ordu erdi hortan, ni umea aurrean zegoela, umeak 8-9 hori ez duda daukate uste bigarren mailan zegoela, esan zigun hiperaktiboa zela, baietz, eta ni hor galitu nintzen, baina ez diozu beste frogarik egin behar, ni etorri naiz orientazio bila, begiratzea ikustea, ez. Eta gaina bain, hemendikan medikatuta atera barra dauka. Gainatzako izan zen, nola medikatuta? Osea, nik gauza gehiago begiratu nahi ditut, eta, medikatzen ez bali maezu, eta hau badakit jende asko gero esan dize, esaten den gauza ohiko badala, esan zeten, edo droga munduan mukatuko du, kartzelan, edo kalean. Eta hau esaten da, eta badaudelako estadistika batzuk hori betetzen dutena, baina kontuz estadistikekin. Imaginatu momentu hortan, etzako, ze golpea izan zen, eta, nire semeai, permiso askatu diot hau kontatzeko, eta esaten zin, ama, esan, zer esan izun, kanpoan geundela, berak urduri ikusi zen, eta esan zin, ama, ni gaixo nago? Eta esan nion, ez. Nik uste dut gu gaudela gaixo, esan nion. Eta inoiz McDonald's bade eraman gabe neoz, ez ezki gustatzen McDonald'sak eta olako leku, esan nion, guazen McDonald'sa, gaur tokatzen dago, gaur mezea. Eta guk ere erabilik gendun beste, egia da, nik han ez ziaten galdetu umearen testu inguruaz. Ez ziguten galdetu nizte momentutan negoen. Zaiginen pasatzen, ze pertsonalki geunden egoera zail batean. Eta ez zuten hori galdetu, ez zuten begiratu. Egia da, atzean askotan, gure jarreren atzean askotan, testu inguru bat eta arrazoi asko egon daitezkela, ez da? Agian horregatik etorra daiteke 6 hilabeteren behar hori, diot nik, ez dakit, Bai, izan daike, baina oso galdera garrantzitsu, maitanek izan da bena. Nik ez ziaten galdetu, ikastolan bai, ikastolan oso trataera ona, baina han, psikiatraren aurrean, etzen galdetu inungo momentuan, ze momentu bizitzen eginen. Eta momentu hori izan ere semeari min egiten ziona. Eta guk erabile gendun zan, umea, momentu hori, eta nik erango genduken, biok batera terapiaren bitartez lantzea. Ja, psikologun naguntzinetan. Bai. Eta hor gaina gero, eske, holako karakteristika dituzten umentzako oso gogorra eta oso zaila da hezkuntza prozesua. Eta gurasoentzako zuk hitz egiten badezu edozein amaitarekin, hiperaktibidadearen hitza balimada edo ez balimada, baina horrekin ibili balimadia, ikarantzko sufrimendua da. Kulpa pila badago, umeak ezki pasatzen dute, guk ezki pasatzen dugu, eta koskortzen zijola, psikologora eraman gendun, eta nik eskatu non mesedez laguntza emateko hezkuntza mailan, zen ni ez hitzaile bezala ere banekin hori eman zitekela, baina esaten ziaten diagnostiko bat ez balimazeon, ezin zala. Eta ni beti zango, aige ikasten inteligentzia emozionala, inez formatzen pila bat, ni orduan terapeuta bezala formatzen nahi nintzen esan non. Nola oraindikan ume batek laguntza
emateko diagnostiko bat behar duen. Nik oraindik gaur hori ez dut ulertzen, eta orduan psikologari eskatu nion, eta begiratu zinola da esan zen, baina ze informa dane, ez dago informeri? Zurumeak ez dauka ez, zurumea da momentu zai bat pasatzen, eta bizitzan rekolokatzen ikasi behar du, eta seguraski bizitza guztirako ukiko du bere lanketa prozesu hori rekolokatzen. Ordu, laguntza gabe gelditu ginen, ezer gabe, eta bueno, burrukaren poderioz, leku batera moitu, beste leku batera jun, orain hemen, orainara, lortu dugu, eta orain bera oso gustora eta oso ondo dago, ez? Baina, bueno, oso prozesu zaila bihurtu daiteke, hiperaktibitatearen atzean egon daitekena pertsona bat. Lortu zenuten beraz korapilo hori askatzea, eta eskerrik asko gurekin partekatzeagatik. Zuri elkarrizketa txiki bat egin dizugu orain, baina Inigo, beste pertsona bati ere egingo diogu gaur elkarrizketa, ez da? Bai, eta nik uste dut gaur, txampon berdinen bi aldi ezautuko jogula, ez? Bat ezautu dugu, eskerrik asko Maitane, eta prestatzea bigarren alde hori ezautu daigun baita ere. Oso, Inigo, orentxe arte, orentxe izango gara berriz ere zurekin, eta ezagutuko dugu txamponaren beste alde hori, zuk esan diguzun bezala, baina bien bitartean, Idoia eta Maitane, luzeta zabalari gara hitz egiten hiperaktibitatea eta arreta faltaz, baina ikasketak ez duetenik eta gaur ere beste zerbait erakutsi nahi diguzu, ez da? Bai, zeuek aipatu duzuen modun, bizitza honetan dana da duala, ez da? Eta dikotomiku, ez da? Alderdi bideukoz. A eta B. Eta geu bai hasiko gara, holan txampon baten alderdi bizekin. Bai, hori da. Diagnostiku bai, baina etiketarik ez. Hau, ze garrantzitsua, diagnostikoak bai, ze egingo diguna da tratamendua eta ulertu pertsona hori zer pasatzen ari den eta ze behar ditun hemendikan aurrera ikusteko. Baina, askotan diagnostiko horrek etiketa batzuk ekarri ditzazke, eta etiketa horrek bai egin dezake mina, diagnostikoak ez, baina etiketak bai. Claro, diagnostikue beharrezkue da tratamentu on bat jartzeko pertsona horrentzako eta horrezegaitzik profesionalak batuko dau informazioi eskola mailan, famili mailan, etxe mailan, gurasukin elkarrizketak, umiaz elkarrizketak, ez da, test bat bete, edo, interneten gaur egunin hainbeste topolik egozenak, ez da hori bete eta listo. Hori beharrezkoe da beti profesional baten esku, baina, klaro, etiketak... Hoi ezaiago diekentzen gero, behin jarrita, ez di errexak entzen. Claro, Pigmalion efektua zautzen duzue, zagonezatzue, edo bestela... Pigmalion zan txipreko ez da inungo errege bat, da mito bat, ez da? Nola berak eraikitzen daben estatua bat, eta estatua horrek bizia hartzen dau. Estatua batek ez jau hartu bizia. Zeraitzik hartzen dau bizia estatua horrek, bere eskultoreak nahi zuelako eta eragina eukizuelako. Hori da. Eta Pigmalion efektua zarritzen gertatzen da eskoletan. Eta nagusizen hartin bai, Bai, hau azkenen, hezkuntzan esagun degunean ez, agian hiperaktibitatea edo arreta gabezia daukan gazte batek sufritzen duna hau izaten da. Ez etiketa hori alperrazea, ez dezulanik egin nahi, molestatu egiten dezu, nahitan ari zera, hor etiketa horrek min egiten du zergatikan. Irakasleak ikusten balimadu, ume horrek ez dala iritsiko, ez dakize puntura arte, umea, seguraski ez dala iritsiko. Claro. Orduan garrantzia daukan, helduok esaten deguna gazte bati, asko. Hori profezia autokumplidade deitzen zaio, kontuz esaten deguna iritsi egiten dela. Eta honekin bat, hau doa, ez? Kontua ez da umeak ez duela nahi edo alperra dala. Ezin du. Ezin du. Eta askotan arrazoi desberdina daude, hemen diagnostiko bat daukagu TDAH eta arreta gabezia. Beste momentu batean beste zerbait izango da. Askotan, kanpotikan ikusten ez balima da, ez, gabezi hori, ez dugu sinisten, barrukaldean zerbait egon daitekela, uzten ez digunik. Bai, karo, eta nagusizentzako igule errezaue da esati, hau mi hau larregi mugitzen da, edo alper bat da, edo ez du arretari jartzen, beti dago distrai dute, bai, baina horren jatorrizea ikusi da egun, ez da, jatorrizea izeleike da neurobiologiko ebe bai, sistema nerviosarekin doko ze ikusi ze, orduan bere garapena kaltetut egoten da, eta horren azpizen, eta ikusiko dugu, hirugarren osnarketan bebai, zelako garrantzitsu edan, eta igulorreaz bebai beste kamiseta baterako zaldi baten bidugu, ez da? Gure alderdi emozionalak, beti naita ez, gure alderdi kognitiboari eragiten dio. Bai, adibidez, nik kontatu etenen pixka bat nire historia, niri etziaten galdetu umearen alde emozionalari buruz ez, eta nik asko siniste dut alde emozional horren lanketaz, eta nik hor gabezi bat ikusi non, eta
eta hau ikusten ez balimadet, bakarrik kognitiboktan gelditzen balima naiz ez, ze pasatzen da emozionalarekin, orduan saiatu barkea gehiago osotasunean begiratzen. Hau da garrantzitsua ez, alde guztia, kognitiboki, emozionalki, eta askotan, ume batek edo gazte batek, ez dunean ikasten edo ez dunean zerbait prozesatzen, bere ez, hemisferioan, emozioak lantzen dien hemisferioan, ikutua edo nahasia balima dago edozen gaiagatik, ez du izan behar nahasmendu handi bat, ez du utziko kognitiboari lan egiten. Ezin da? Hori lasaitu behar du, bestek lan egiteko. Bai, eta hor, profesionalok borroka txikitzu bat eukitzen dugu, ez da, zelan azaldu, bai gurasoari, bai irakasliari, ume horrek on momentuen ezin dau matematika ikasi. On momentuen ezin dau, ez da peteziaria kontua. Hori da. Ez da hori, ez da. Beste realita, ojala, hori izango balitz, ez? Errexago izango zen bestela, idoia terapiara norbait jungo zen? Inorbez, inorbez. Jo, baina, gogo kontua dena. Izango ginen horrek robote japoniarra modukuek, ez da, ondo programaute, eta, bueno, bukatzeko galdera bat botakot, eta etxerako lanak moduen, ez da? Erabakiziak zea sartzen dozu ez, bizotzaz edo buruaz. Hori hausnarketarako horrizten dut, eta kontutan hartute emozioiek danin dauko guzela. Bai, saiatu apurt bat hausnartu. Hori da. Barrura botatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Haze galdera, Haze galdera. Haze galdera utzi diguzue. Pistatxo bat emongotzen duten nahi gozu, nuke askotan bihotzaren eraginez, baina buru erabilita, ez? Zakit? Edo alderantziz ere esan daiteke. Zein da pista? Buelta asko. Pista da, bizotzak beti agintzen dau. Gero, saiatzen gara justifikazio razionala bilatzen. Zer bestela horrek emoten duzkun erruduntasun sentimentuek, nik zelan esangot, ba erosketak etzen oie eta erosiot txokolatie, nahiotelako. Hori esaten bot, txarto geratzen az, ez da? Bueno, kontuan hartuko dugu pista hori, eta orain oso kontuan hartuko dugu urrengo gure lagunaren elkarrizketa. Inigo Antxorregin hor duzu ondoan? Pasan delen, gaur txamponan bi aldiek ezatuko julula, eta, bueno, zalantzai gabe bai batek eta bai bestik zama asko akumulatu dube behexen motxilatan. Zaixoko geha pixket motxilako zama hori harintzen, elkarrizketa honekin? Claro, baiet. Bai. Bueno, ongi etorri, Jesus Mari Guzman, eskerrik asko benetan, etortzeatik zure testimonixu matea. Jesus Mari, nolako haurtzaro izen zen unzuk? Zaila. Nik esango nuke zaila. Oso zaila. Nola sentitzen zinen? Piskat bitxo raro bezala esaten dela gazteleraz, piskat bitxo raro bezala eskolan artean eta lagunen artean, inkluso familien artean. Erik uste zenun desberdine zinela? Bai, zerbait arraro edo zerbait desberdin zegoen edo ez dakit nola esplika baino bai. Alare, etxekue jasotze zeben azalpen bakarra, garaia isetan zen, alperra zinela. Claro, hori bere azkenen, hori da, azkenen, danak eziketakin dijo lotu, eta orduan ikastolatik jasotzen dezun mezuan, zure gurasok azkenen, alperra zarela, kapazitatea daukazula, baina alperra zarela, alperra da. Eta zeatik uste zuten, alperra zinela? Zen ez nintzen kontzentratzen, gero lanak egiteakoan kostaten zitzaidan egitean, orduan ez nua atentzion jartzen, oso nerviosa jartzen nintzen, orduan orden batzuk saiatzeakoan segitzea, ez nuan segitzen, horregatik pixkatik nik uste izan zela. Eta, zure gurasui esatez izo benin zu alperra zinela, eta gurasuek zuri rekriminatzez izo benin, zu hori nola hartzen zenun? Impulsibidadekin. Azkenen, TDAH dauken osagarri bat esate batako, edo impulsibidadea. Orduan jartzen nintzen aserre, oiukatzen, negarrez, izan nire erantzuna. Ez zenun ulertzen zer gertatzen etan. Eta urtiek aurrea ginala, zuzego hobeto sentitzen zinen edo danak antzeko jarraitzezun?
Pixkat antzeko. Azkenen lortu arte diagnostiko bat lortu arte ze gertatzen zala, pixkat antzeko, bai. Deprimiut eota ere iritsi zinen, ez da? Bai, hori da. Lehen aipau den zama hori motxilan, geutastu no, duzu geruta geizkixo. Erten bideik ikuste zenun? Ez duzu ikusten, azkenen zure etorkizune ikusten, ez dakizu, azkenen hau zer da, zer gertatzen zait, zergatik nagoela, zergatik umore aldaketa horiek, zergatik nago horrela, ze ezberdintasuna, zerbait arraro dago, ez dakit. Halako baten, 30 urtekin, badala ja edade bat, 30 urtekin... Ez zea ume bat. Ez zea ume bat. Ez zea ume bat. 30 urtekin, bat-ematek, izena gartzixo gertatzen zaizu nahi. AGNH. Hoi da. Nola izen zan eta ze suponi duzun zuretzat? Lehenengo sorpresa bat izan zan. Zen, hoi esateakoan ez nekin zertzala jakiteko. Nik uste, nire psikiatra esan zin, sesio batzuta gero, ez zan lehenengo sesioan, eta pasazan denbora. Ez ordu erdita gero. Ez. Denbora pasazan, eta nahiko sesio. Nik uste ikusten ditudan zuen gestok zure nola espresatzen zea, eta eukidegun elkarrizketakin, nik uste hau daukazula. Arraroa zen. Netzako sekula ez noan, bai entzun hiperaktibidadea, bai. Baina beste gauzen gatik, trastorno edo osasun mentalen lotura zeukalak. Igual izaerin parte beste. Hoi da, izaren gatik, inkluso grazioso iruditzen zitzaidan, klaro, baina, klaro, gero hasi nintzen investigatzen, da erakunde baten hasi nintzen sartzen, da galdetzen, haiek zaukate psikologok, psikiatrak, eta hor ja eman zidan erantzunak. Hasi zidan erantzunak. Claro. Diagnostiko hori 30 urtekin, berriz esangoet. Berandu, modu baten berandu jasotziek, amorraute ere sentiarazi zizun, ero nola hartu zenun? Piskat liberazio bezala. Bai liberazio komilan tarten, jarriko bat. Zeren azkenen badakizu zure aktitudea, zure portaera ez dan zungatik, zerbait zegoen, zure barrunk hola usten zizun funtzionatzen. Orduan horregatik liberazio bat, baina ala ere bai preokupazio bat. Azkenen sartzen zean mundu baten ez dakizula zer zala. Eta igual lehenua sartuko bat zinen, lehenua hasiko zinen lanin baita ere ez? Hori da. Adaigi elkarti zautu zenun? Hori da. Zer da adaigi elkarti zuretzat? Netzako izan da, eta izaten ari da, deskubrimentu potente bada. Azkenen netzako izan da erraminta bat, nire bizitzako, ohiturak hartzeko, jakiteko ez naula bakarrik, ez naiz bakarra munduan nahi daukala, heldutasunen gainea, eta oso erlazionauta da umeekin, baina ez da hola, bai, eta heldutasunen segitzen da, ez da juten, eskerrak hola jungo zala. Baina azken entzuk esan dako hasieran motxila bat daukazu eta motxila horrekin bizi jakin behar duzu zure bizitza osoan. Igual askotan ulertarazi gube, AGNH-e desagertu jala, ez? Hori da. Ez dakit, batxillerra bukatzeko nien bertan gehatzela, baina zu oindik horrekin bizizea, eta medikamentu hartu behar duzu. Nola zure egunerokotasuna? Nola kudeatzezu? Nola kudeat, zuk esan dezu on bezala, medikamendukin, gero psikoterapiakin, eta gero adagikin egiten dugu psikoterapia tarten, taldekan, beste jendekin, arazo berdinekin. Eta azkenen,
trastorno adaptatibo bat dela azkenen, eta animokin dijo lotuta. Orduan, azkenen behar dezu pauta batzuk segitu. Azkenen geha pertsonak pautakin bizitu behar egun pertsonak. Bestela kaos bat bihurtu dezakezu zure bizitza. Kaos hori ulertzeko edo behintzat etxekuk alegin bat itxeko. Adibidez, zure harreman sozialetan, lanien, zertan eragin aldizu trastorno honek? Ba, desastre bat. Bai, egia esan, orain par egiten dut, baina negar asko egin dut bere garaien, eta egiten dut askotan oraindik zen azken mugatu edo ukatu egiten ditu zure erlazio sozialak, ona die, baina ala ere txarrak baita, impulsibitatea gatio, ez dezu gauzak ondo esaten edo ondo momentu jakin behar dezun momentu esatez eta lanen bezala. Filtro IP bezala... Bai. Bale. Orduan, azkenen jakin behar dezu, ikasten jun behar dezu, nola jakin nun zaude eta nola esan eta ze esan baita. Zure ingurukuek hobeto ulertzebe bai zure izagerie eta bai zure egoerie? Pixkanaka. Kostatzen da. Azkenen osasun mentalen hitz egiten degunen, azkenen oraindikan tabu bat dala. Orduan tabu bat da azkenen. Eta zuk zeuk hobeto ulertzezu gertatzen zaizuna zeure realidade berdina auken jendi ezotu bezunin, ala egin? Bai. Eske asko. Asko egiten du. Beste elkarbanatzea, esperientziak, igual nire bizitza eta behan bizitza ezberdina dela. Bat ez dauke nirekin zer ikusirik bere bizitzan, baina ze bizitzen duen behan bizitzen propioz, totalmente iguala. Posible da bizitza normal bat ematia? Bai, nik uste baiet. Eta adibidez jarriko dizut, danak ezagutzen dugu kirolari ospetsu eduki dutela AGH edo TDAH. Adibidez Michael Phelps. Bai. Michael Phelps txapeldun handia izan da. Orduan bere ama psikologa zela, orduan aurkitu dintzun bere semen txikitan, oso asko mugitzen zala, orduan kudea dintzun bere hiperaktibitatea igeraketakin, eta orain ikusi indegu ze emaitzeakin. Kirolai bat aipau dugu, eta txoritxiki bat kontabitu ona sartzakun, zure oso deportisti zehala, arte martzialetak gue. Bai, eta txirrindularitza baita gustatzen zait, bai. Zuri kirolak lagundu dizu hau kudeatzen? Ez lagundu bakarrik, eske gainea dauket pautauta bezala, medikamendu bezala. Bitu. Pautauta bezala dauket, bai psikologikon arabera eta bai psikiatron arabera. Orduan psikologik esateiten kirola etxeko, ez zatela isirikatzeatik. Bai, eske beharra dauke, eta nire bikotea baita, esaten badu, ez ba naiz juten kirola egitea egun baten, edo juten zea, edo kirola egitea, edo ni juten naiz etxetio. Oso ondo, Jesus Mari. Bueno, elkarrezketie otxuri edo bezala, sofan bukoko dugu, bale? Bale. Eskerrik asko benetan etortzatik. Zuei. Tarrinekin. Apa, bikote oso ondo. Zatozte. Haupa, Inigo, eskerrik asko, Jesus Mari, eskerrik asko. Esiri antxeberta. Hemen txexeri lasai. Haupa, txaldeon. Arratxaldeon, ongi etorri, Jesus Mari. Jesus Mari, zergatik da garrantzitsua zuretzat istorioa kontatzea, zure istorioa? Lagunte nire esperientzian gatik, negatik. Azkenen nire mamuak ies egiteagatik. Nire mamuk, barruko mamuk daukeun, danok daukeun mamuak, nire mamuak ies egiteagatik, horregatik.
Eta aparte laguntzen bado beste jendeari armariotik ateatzea, esate bateako, askotan esaten den bezala, laguntzen bado, hobe. Eta zuk uste duzu laguntza behar duen pertsona asko dagoela? Zuk konturatzen zara? Horretaz? Bai, nahi gertabin zitzaidan, nik artikulun bat edo idatzen dut ezberdintasun aldizkaritan da hoi edo periodikotan. Eta bai kalean gelditu intzait kalean. Edo deitu baita telefonoz, eta bera nik baita gaizke egon nahi, edo sentitu nahi, edo eskarrik asko argiteagatik, ez da. Zer esango zeniokezuk zurekin identifikatuta sentitzen den pertsona horri? Laguntza eskatu. Osa, mugitu eta laguntza eskatu, ez isildu. Askotan, oraindikan, osasun mentala tabu bat da, hori egia da, eta nik egingo nuke, nik nire esperientzia propio kontatzen, azkenen laguntza eskatu. Behin psikologa jun, edo printzipioz psikologa jun. Lehen esan diguzu zure haurtzaroa ez zela erraza izan. Zer esango zenioke ume garaiko edo eskola garaiko Jesus Mariari? Jo, orain gauza asko, orain ja dana oso erreza. Kirola egiteko, ez da adibidez? Adibidez, kirola egiteko, hori da. Baina bai, kirola asko laguntzen dit, baina garai hartako Jesus Mari bere garaia zen. Ez zintzen, ez dauket gorroto, ez dauket bere garaia zen eta gauzat zeuden, betzala zeuden, pixkanaka horreazkoa, teknologikoki, dana, bere garaia tokau egin zitzaidan bizitzea eta jazta. Lehen momentu batzutan, aipau dugu ez, nola olako gertakizunekin, garai batzuin asarra huitegea, inkluso errodun sentitzegea. Zuk gaur egun, zer modu zaude, eskiraute zaude bizkak garaia isekin, edo? Gaur moduz, gaur nau, adibidez, segitzen nahi ikasten, egunero. Nau ume bat bezala, beti ikasten. Eta azkenen ze pautak segitu behar dut nire bizitza errestasun bizitzeko edo hobetzeko ikasten, beti ikasten nago. Jesus Mari, nik galdera pertsonal bat, ikusita pixka bat nire semearen kasuarekin, askotan TDAH edo pertsona baten atzean ume konfliktibo bat, ez? Edo gazte konfliktibo baten atzean egon daiteke hiperaktibitate bat, eta askotan jendeak ez du ulertzen horren azpian, ez? Zer gertatzen ari den pertsona horren barruan? Bai, askotan bai jende badau eta estadistikaki esan ziguten bertan adagin edo psikiatrak esan ziguten ez badute medikazio hartzen edo behintzat terapia bat egiten. Zer lanketa bat ez bali da egiten edo hori tratatzen ez modu batera? Bai, arrisku dauke erorketa drogan mundua edo lapurketa edo arrisku dauke hori egia da. Eta zume bezala nola bizi izan zen duen? Esan dezunen alperra, niri barruraino iritsi zaitzen. Bai, alperra. Nik hori askotan entzun dut, ez? Zure seme alperra da, ez? Eski azkenen ja oitzen zea. Oituiten zea. Bai, azkenen alperra ebalauketaz, gertatzen zitzaidan noi, gurasoet deitu eta betikoa. Atei ditu 6. Hiru hilabetetan, bai, eta gero errekuperau indo aste baten, alperra da. Eta beti igual. Eta nola egin dezu? Eta zuk sinesteraino, zu iritsi zinen alperra zinela sinestera? Bai, karo, hainbeste errepiketa, eta hainbeste jende esaten, danok arrazoia eukiko dute, pentsatzen dut. Gero, dana proba zenun, eta oain dela gutxi izan dezun bezala, gaur egun ikasten segitzatu, hain alperra etzinen, eta etzea, ezta? Ja, bueno, baina bai, hoi egia da, bai, kostaten zaizkigu. Kostaten zaizkigu, zentratzea, fokalizatzea momentu baten, irakurtzeko edo ikasteko bai kostatzen da. Ez da burua azkenen, segun nola esplikau zigun psikiatrak eta
burua azkenen funtzionatzen du fokalizatzen parte baten, orduan gure burua aida danak tekla guzti jotzen. Orduan ez da zentratzen. Orduan hori kostatzen da, baina medikamendukin eta asko ez dute behar medikamendua. Igual behar dute psikoterapia bat eta nola oso motivazionala da trastornoa, horrekin bere bizia normal segi daike. Ze hona gaur ez, gizon heldu bat ikustea, ez, askotan beraiek ez, beti identifikatu da gazte batekin, orduan gazte bat gaur egun oin zuri ikusten dizunean, ez, esango du, jo ez, bizi bat badago ez, nahiz eta hau esan zehazkenen lehenko momentuan ez, da erresa entzuten danean gazte bezala horrelako zerbait, ez, eta ikustea zuri gaur heldu bezala eta itziten nahi izan bezala, beraientzako nik uste oso baliagarria dela. Normalen oso umeetan ikusten den gauza bada, eta ez, esan duguna, hemen 8tik gora jarraitzen du. Hoi da, segitzen du, azkenen neurologikoki hitz egiten, ez da, ez da alkimia esate bateako, azkenen hor segitzen du, orduan, karo, eskerrak teknologikoki aigia aurreratzen eta aidia deskuritzen gauza berrik, ja plakatan eta aidia eskanerretan baita nabaritzen dela buruaren mugimendua eta transmisoren mugimendua nola fokalizatzen duen, eta eskerrak. Jesus Marita, gero horrelako hainbeste gauza entzun da alperrarena, nahiko balu, baina ez du nahi, eta horrelako gauzak entzun da, pentsatzen dut norbere autoestiman ere eragin egingo duela, eta norbere burua ere maitatzen ikasi beharko dela, gero pixkanaka. Hori da, claro, azkenen, zuk esan dezuna, autoestima, lehenengo juten dela bera, zure autoestima da. Oso lotuta da TDAH autoestimakin. Orduan, ikasi behar dezu autoestima lantzen. Zu balio dezula, zu behar dezu erraminta batzuk, baina baliogarri eltzala. Gaur ere ondorio batzuk aterako ditugu. Jesus Mari hemen ohitura daukagu hizketaldi baten ondoren, bakoitzak bere ondorioak ateratzea. Labor, labor. Banaka esango ditugu eta zure azkenerako utziko dugu, bai? Nora hasiko da? Inigo? Bai? Hondi ordenatzen. Bueno, bani bai, ni, Jesus Mari entzunda ere ez gala konturatzen hitzak zenbaterainoko boterea daukaten. Eta helduok ikaragarrizko responsabilitatea daukagula, aur bat, gazte bat gure aurrean daukagunean zer esaten diogun kontuz. Etiketazio guzti horrei, eta oraindikan ere pertsona bat ulertzeko diagnostiko bat behar izatea, niri oraindikan hori asko txokatzen dit. Nola ez gean gai, pertsona bat ulertzeko, gertatzen edo egiten ari daen atzean, zergati bat dagoela. Ordunetzako da erreflexioa, ez? Zergati behar dugu, paper batean idatzita aukitzea zerbait, pertsona bat ulertzeko, eta ez guazen astea denon artean ulertzen, egiten den guztiak gure barruko konflikto baten zeregina daukala. Nik ere diagnostikoaren ari tiraka, oinarrira joan behar dela, ezta? Diagnostikoa behar bai, ez behar, edo izan bai, edo ez izan, beti dagoela zergati bat, zeuk esan duzun bezala oinarri bat, eta gauza askotan bezala sustraira joan behar dela, eta jakin behar dela zergatik konportamentu hau, zergatik erantzuten du ume honek edo pertsona honek horrela, arrazoi bat dago, beti dago arrazoi bat, eta arrazoi hori aurkitu eta tratatu beharko genukela. Bai, nik pixkat hortik jo nahi nuen, ezta, baina gehituko diot esan duzuenari lehen askotan aipatu dugun esaldi bat, eta da ez duela nahi baizik eta ezin duela, ezta, hemen bakoitza dauzkagu gure gaitasunak, gure ez gaitasunak, eta askotan azalekoei bakarrik gelditzen gara begira, eta azpian beste gaitasun eta ez gaitasun batzu daude, eta askotan hor dagoela arazoa, ezta, ezin duela. Bai, ari bardinetik noi ez da, korapiloari tireka ez da. Nagozizion ardurie da beti adintxikikuek zaintzie, eta ingurukupe bai. Eta ardura horrek lanketa pertsonal bat bebai berdago ez da. Eta orduan, geure buru hobeto ezagutu daigun gure gabezizeak eta laguntzi behar dugunin eskatu daigun. Segun nagozizio gai bagara geure buru ezagutzeko eta sentitzen dugunaz laguntza eskatzeko, txikinari eredu ederra emoten gauz, bebai.
Nik esan nahi nun, askotan haitu dugu saldia hau, ez? Informazio boterie dana. Baina, klaro, kontuz botere hori baitaren nola bitze deun. Zeka, ezkuntzan, gizartien, gehuta informazio geixo haukeu gauz asko inguruen. Baina, Dr. Google bezala, informazio geizki irabilitxe, min asko eman laike dugu. Orduan, kontuz. Ezkuntza bai, baina kontu pixkatik. Apunte txiki bat honen arire, adibidez, txostenak eskatzen da bezenien. Nire galderie beti zeten da, nok eskatzen dau eta zertarako erabiliko dau. Ze nik eskatu, pazientik eskatu lik zehozetarako, baina beste 3-4 erabilera ezberdin eukilik etzu, eta gero zepasoko dan txosten horreaz nun eta zertarako, kontapurtzu. Jesus Mari, zurea da azken hitza? Nik esango nuke, guraso bezala txikitatik, nik aita naizela, nik eskatuko nuke laguntza eskatzea jendeai. Laguntza eskatu eta bai espezialista baten gana jun eta eskatu. Adibidez, nagoen erakunden ikusten badezu zerbait hasten zea ikastolatio, hor orientatzari dare eta jakingo dute nola bideratu, nola kudeatu, eta nik hasiko nuke beti eskatzen laguntza. Baina ez, adibidez, bai kalte asko egiten digu internetek sartzea, eta ikustea bertzen dauke, hau da, asko mugitu behar da, eta eskatu laguntza. Beldurri gabe gainea. Osasun mentala da, osasun fisikoa bezala, behar dugu ondo eukitzea. Jesus Mari, eskerrik asko zure laguntzagatik, eta eskerrik asko beldurri gabe hitz egiteagatik, eta bihotza irekitzeagatik, eta zorionak, zorionak hemen zaudelako, eta gaiari buruz hitz egiten. Nahi guzun arte eta bezarka hundi bat, eskerrik asko. Eta zuere berdin, eskerrik asko, beste plazara hundi bat izan da beste gai bat lantzea zuekin. Eskerrik asko benetan, eta inauteriek azken eguna dute gaur, Izaskun Moianok ordea, ez du galduna izan, begira. Aste hartita dugu gaur inauterietako azken eguna eta nola ez gu Tolosara etorri gara. Hemen oraindik geratzen direlako mozorroak, kolorea eta festagiroa. Beraz esan bezala agurtu ditzagun merezi duten eran 2023 urteko inauteriak. Zen mozorro da zurea? Oso ondo ez dakit, txoritxo bat. Intentzioa izan txori bat itea. Eta azkenen, Mas Rio Janeiro, ez dakit zein duten. Azuk pirataz, Bai. Eta gainontzekoa? Ni holaxe esnatu nahi. Horreaxe esnatu zara eta jaitsi zara kalera. Gidei asko izan behartu zuen, ben egun asko ospatzen dituzu eta. Bai. Estatu Batuetatik Tolosako inauterietara etorri zara. Bai, ere gointxe etorri gara. Iritsi berri? Bai. Eta zein da zuen plana gau? Bazkalduko du, amaiketakoa ingo du. Oso elegante zaude pelukarekin eta. Bai, bestela ez dut. Egunero mozorro ezberdin bat? Bai. Lau tontor eta erdi, hain naiz prestatzen. Baten bat egitea lortu? Lehen austurrea jo naiz goizen, da... Azteko ondo dago? Bai, ondo. Zeiru ditzen nire azken orduko mozorroa? Oso polita, erreginatzea. Zenbat aldiz pentsatu duzu ez zertaz mozorrotu? Gehiagin buelta eman gabeze, azkenen, total, ez du pena bezi, dia ordu txiki bat, no? Eta, jazta, venga. Bueno, guk erabaki genuen el Kilo Fashion Week asortzea. Pasarela eta guzti, baina ze elegante guztia, ez? Zu beraz, modelo izan zara urte. Pero ni influencerra izan naiz, beha dibidez modeloa. Ni modelo. Zu modelo. Bakoitzak nahi duntela hartu deu, eta gero gu gure irudimenakin josin deu. Guztiarekin heltzen zarete bueltan etxera, edo bigotea leku batean utziko duzue, eta kaskoa bestean. Bigotea kasi galdu duzu. Bigotea, baina bestela nahiko formalak, holako pasazian. Egunon, Kasiano. Egunon. Oso ondo jotzen duzu, Zaiatzen gea. Non dago trukoa? Trukoa, ordu asko ikasten. Utzi aldiozu jotzeari nahi baldin baduzu, Ez, ezin dut utzi. Zein da zuen mozorroa? Afinazio profesionala eta hemen dazkau.
paper batzuk, taula. Instrumentuen afinazio profesionala. Txarangak, iteiteu afinatu. Entzun egin behar deu, neurtu nola dauden eta gero behar balin bada afinatu. Eta zuk esan duzu gaur errezenara joko dut, gaur txilaba berriz ere. Bai, ni beti txilabakin. Ikin zikina izango duzu ordua. Ez, egunero gakuitze. Ondo pasa eta ondo afinatu. Bueno, Cruella de Vil eta zaki, Superwoman edo zer atera duzu kalera. Aste artean ja todo bale? Bueno, aste artean, iganden, astelenen. Ez dakit dalmatak aurkitu dituzun, inguruan dituzun edo? Txika, ez da ozerenik dalmatak ez dakit noa joan zaizkide. Kontuz ez, ezenak ez aitzen arrapa huet. Nola bukatzen dira Tolosan inauteriak? Aldan bezala. Aldan bezala. Zein izan da zuen gaia, mozorro gaia? Erabaki dugu guztiak induz ateratzea urte. Piskat plumak ere baitu, zuekin joan naiteke? Bai, etorri zaitezke. Bueno, banoa, Juhu! Ze ongi, Zaskun, ze ongi Tolosa, ongi bukatu dinauteriak. Alden bezala. Hori bai, alden bezala. Eta izuet, Tolosan bakarrik ez, gaur esate baterako lantzen ere egun handia da. Gaur inauteri handiak lantzen, eta ikuste dituzue, horre irudian nolari diren dantzan, eta bat eta bestea. Horri biliko dira ziripot eta mielotxin eta... Lantzeko inauteriak ari dira antzatzen. Horrelako irudiak gaur lantzen, eta ez lantzen bakarrik. Altsasun ere gaurre momoxorroak aterako dira, eta goizuetan, arizkunen, erratzun, gaur, egun handia, herri askotan. Zenbat festa, baguk aizue festarekin jarraituko dugu. Igandean bai izan zela festa, Winter Serieseko finala eguardian jokatu zelako. Eta gaur hemen gurekin ditugu, bi txapeldunak, Imanol López eta Diego Beaskoetxea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizue, zuentzako inauterietako soluziorik onena zer izan da, txapela jaztea? Bueno, mozorroare jantzi genuen, txuriz jantzi ginean, eta gero txapela ondorio bat izan zen. Hori da. Bueno, mozorroa ez, gainera merezitako txapela jantzi duzue, eta jaialaie joko globala denez, esan daiteke World Champions zaretela? Bueno, ez, nik uste dut, bueno, txapelketa bat irabazi dugule, txapelketa asko dauz urtienzier, baina, bueno, guretzako oso importantia. Imanol López eta Diego Beaskoetxea mila esker bisitagatik, eta berehala zuekin guk ere partidatxo bat jokatzeko gogoz, hementxe izango gara ez galdu, hementxe Winter Series. Arratsaldeon guztioi, biba zuek egiten jarraitzen dugu Arratsaldero Euskal Telebistan, eta lagun bat behintzat gurekin izango da gehiago ere bai, baina bat ondoan. Agus Barandiaran eta bere Kalejira, Arratsaldeon Agus. Arratsaldeon. Egin beharko dugu, Kalejira. Egingo dugu, gainera badugu zer ospatua. Bai. Badugu zer ospatua zergatik, gure gonbidatuek badutelako zer ospatua. Txapel eta guzti etorri direlako Gernikako frontoia astelenero beteta Euskal Telebistan audientzia datu harrigarriak eman ditu, eta joko maila zirraragarriak guk Winter Serieseko txapeldunak gonbidatu ditugu. Biba Diego Beaskoetxea eta biba Imanol López! Apa, dikote! Apa, Arratsaldeon. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta hori zorionak lehenik eta behin. Eskerrik asko. Zorionak, benetan haundi egintzen duten igandean. Aizu zuek txapelak lehenik ere badituzu, baina Winter Serieseko hau zer da, Diego? Behar bada kutxunetako bat izango da? Azkenengo urte bizetan esango neuke txapelketa importantina izango dela, ez da? Bai, organizazio aldetik, zenba jente joaten den frontora, da eupelako audientzizek deko zete ben, hasi que nik uste dut pelotari guztizek nahi gulea Winter Series irabazi. Bai, Imanol, txapela irabazi duzu, baina esan duen bezala jende asko joan da, hori bera ere bada ospatzeko modukoa, hori bera ere bada txapel bat. Bai, niretzako esango nuke azken urte, 20 urte hauetan, izan dela txapelketa importanteena, ez? Eta enfokatzen dut pixka bat, hori, ez? Zenbat jende mugitu duen, 25.000 pertsona baino gehiago inguratu dira frontoira bertara, izan dituen audientziak, eta horrek nik usten dut horrek guztiak egiten duela guri motivazio ekstra bat ematen digu
txapel hori lortzeko, ez? Eta diok esan duen bezala, denok hasi ginenean garbiken eukan horregon nahi genuela, eta txapela nahi genuela, eta hori izan da gauza politena txapelketan honetan. Eta txapelak hementxe daude, kamisetak ere ekarri dituzue, gure ikusentzule guztio izango dizuegu, zozketa bat egingo dugula bihar, hemen dauden aurrean dauzkagun... Du dezaket bat? Bai, noski. Baina txapelak ez ditugu zozketatuko, ez da? Kamisetak bai, ez da? Txapelak ez noski. Kamiseta hauek zozketatuko ditugu, zuek egin behar diguzuena da guri mezu bat bidali, 600-44-bosei gure zenbakira, eta esan Winter Series honek edo zestapuntak zer eragin duen zuen barruan, zer sortzen duen zestapuntak, egin komentario bat edo esan zerbait, eta bihar zozketa batean sartuko zaret, ez? Oso ongi. Kamiseta ederrak, Telefona goratuko dugu? Bai. 600-44-bosei eta hementxe 3 kamiseta ditugu, ikusten duzuen bezala, zuen artean zozketatzeko, beraz? Hementxe, aukera. Ze politak ikusten diren, hor txapelak hor, oraino hor ikusten da mai gainean, erraz ikusten da, baina ondo kostatako izan da hori, ez da, Diego? Asko kosteta. Txapelketa luzi eta asko kosteta bai egitxo. Orain merezita daukazute esaten den bezala spring break bat, hola, Ameriketan esaten den bezala udaberriko atxedena merezita daukazute. Nik bai noaia eta nik deskantzu handiz hartu goz, baina honek nik uste dute joalaztu inbidabela datorren aztien, hasi que horretzako ez dago deskantzurik. Guretzako gutxiago, baina nik usten dut hori ere positibo bezala enfokatu berdegula, ez? Azken finean pelotariok hori nahi dugu, aktibidadea nahi dugu, eta, bueno, naiz eta bi egun haue, pixkat fundiuta egon ere gorputza, mentalmente hasi berkoet hori martxan. Hori esatean, Juan, gogorra izango da, ez? Halako partidu baten ostean eta azkenengo tantu irarte horri ibili zinaten eta fizikamente gogorra izango da zuntzako ere. Bai, azken finean, kirola ez da erraza, ez? Agian ematen du, lortzen direnen emaitzak edo horrela, dena dela polita, dena nahi dute hori bizi, baina atzetikan ere lan serioa dago eta hori horrelako final batean ere asko igerritzen du gorputzak. Eta psikologikamente nola bukatu zenun? Bueno, ni psikologikamente nahiko ondo, ez? Baina egia esan presio handia zegoela, ni presioa nahiko ondo eramaten dut, baina bai oso partido importante izan zen mentalmente ere bai. Nik esan dizu, nik Euskadi Irratian entzun nuen eta kasetariatanak zeuden ja gabe, Emozio gehiago eskatzerik etzegoen. Ez egon gehiago. Igandean izan zen finala, esan da betzala eguerdiko 12etan, garai batean eguerdiko 12etan Angelusa errezatzen zen frontoietan. Zuek egun hortan, igande horretan nola esnatu zineten, Diego? Ze gorputzaldirekin esnatu zineten? Ba egiz esan, igual Imanolek eta nik igual Ameriketan jogatzen duen berdizetan eta, baina oindala ez da izen bat urte, ez da? Osak, guretzat, niretzat behintzet, esan izen oso erraza, zen ninaz pertsona bat, ez dutena gozaltzen, ez ebez, bakarrik kafi eta aurrera noa. Eta horko egunien, pentsein binean zeuser gozaldu, da egiz esan, luzein jazten jokatu partidu amaizetan arte, sortzidetatik amaizetan arte oso luzei jazten hori goizie. Baina, nik uste dut danontzako izan zela igual da, ondo urte zen. Orduan, arrotza prejituak eta horrelako gauzarik ez, ezta? Hori garen beste garai bat horiek ere Angelusaren garaikoak dira, ezta? Ba, ez pentsa, Nik egia esate izut, ni Mexikon bizi izan naiz, urte batzuk ere bai. Eta nire gozairako ohitura hori arrautzena daukat Angelusa bezala, bai. Eta hori txapeldun batek esaten du, Bai. Diego, dena denzu, finaletara orokorrean oso lasai joten omen zara, ze irabaztea oso argi irudikatzen omen duzu. Ez ni oso lasai, partiduen barruen lasai goniken, da gero beraz jolastuten errezau, ez da? Baina egize da finaletan askoz niretzako errezau inazte finala jokatzi, final erdizek baino. Eta urtengo Wintersa bardina izan da. Final erdizetan bai egon nintzen oso urduri, baina domekan ja askoz betrakila egon nintzen. Irudiak baitugu, eta ikusi egingo ditugu finala izugarria izan zen, joko bana, eta azken jokoan launa, eta azken tantoa horrela. Ikus dezagon. Azken tantoa! Eskuinez orain Zumaiarra. Atzera. Ondo aurrera Tunalek Erika. Eman dio, Ondo López ere, atzera Zumaiarrak, eutxileke zaila zuen. Ba. Imanol. Hau ere ez da asko zobea, eutxi errebote ingurutik, Unai. Eta pasa, punpa lasterpikain Imanol. Barandikak sartzerik ez. Haze tanto, haze bukaera. Lekezin, Xabi Geraman, Beasko etxea bila, López.
leku txarrera. Eta hortxe bukatu da partida. Imanol Lopezen azken pilotakada hori eramaterik ez du izan Lekerikak. Eta hemen dituzue. 2022-23 edizioko txapeldun Beasko Etxea eta López. Hace tanto, izugarria da, Hor, odola hotza ere izan berko du batek, ez da? Odola hotza baino gehiago nik esango nuke gasolina barruan, ez? Nik usten den ni behintzat bukatu nuela lehertuta tanto horretan, ez? Eta Lekerikak faiatuko ez balu, agian beste emaitza bat izango zen. Justo aurrekoa ematen diozu, danagin, hartze oso eta ematen diozu, Hore neukan gasolina dana bota nuen, bai. Baina, bueno, gure alde tokatu zen eta hore usten dut gehiago disfrutatzen dezula, ez? Sorte ere basoan pixkat, ez? Azkenean azken puntu horretar arte heltzea eta hola. Nik sortearen tema beti desberdin bezala ikusten dut, ere bai, puntu bat beti egon behar da, baina lana dago atzetik eta esperientzia, eta nik azken finean ikusten dut, naiz eta kanpotik ikusten dezun eta esaten dezu, bueno, jugadori, baina jugadori igual bota dezu ja 1000 aldiz, ez? Eta 1000 aldiz botatzen dezunean, ja más o menos kontrolatzen dezu. Ere bai, sorte puntu bat beti behar da baina. Etxeko bikote gaztea, Barandika eta Lekerika izan ziren, Diego, zuen aurkariak, zuen arerioak, esango dugu. Hauen maila altuak balio erantzia ematen dio, txapelari? Hombre, bai, oso maila altuen dabiz bizek, ja urtiek doraz hor goizen, nik uste dut Dabizela hori momentuen onenak izeteko moduko jokuegaz, eta guk eure iribaztie, eta ademaz Gerniken ikuste dut eure be hasiten dizela, beste gurien moduen, eta guretzako garaipen oso importantia. Eta hor ikusi da, ez da azken tantoan, partio osoan zehar ere bai, baina ze pilota zailak bueltatzen zituen, eramaten zituen Lekerikak, Imanol, zuk ikusten duzunean eman eta besteak jaso egiten duela, eta eman da jaso, zer pasatzen da hor burutik? Bueno, hori gozportasuna, usten dut, azken finean segitzen dezu, baina bai, ere bai esan berda eta kreditu eman bertzaile, izugarrezko partidua egin zutela, garbi dago, ez beraie bakarrik, ez? Nik usten dut jokatu duten pelotari guztiok izugarri jokatu dutela pelota eta horrek ere lagundu izan duela espektakulo hau handiago izatera, ez? Baina ere bai, nire partetik garbi daukat finalean Xabi eta Unai izan zirela txapeldunak ere bai. Eta, Diego, Gernikako frontoian bizi den giroa, nola deskribatuko zenukete? Ez da, purtsuet beste leku bat daño diferentiagoa igual, baina increíble, ez da. Ja, uste dut 5-6 urte frontoi betetan, ude guztizetan, da oin azkenengo bi winterrak neguen aztelenero frontoi betetie, oso posgarriz ez da puntitzako, eta bai, herriko jentientzako oso politxe. Pilotari ontzat ze esan nahi dauka, Imanol, berpizkunde edo indarraldi honek? Bueno, zango nuke denborak oso batzuk direla guretzat eta pelotarentzat, ez? Gernikako esperientzia ikusle bezala bizi egin behar da, ez? Nik adibidez lehen urtean jokatu nuen txapelketa, nuen klasifikatu eta ikusle bezala, nahi nuen aukera izan horregoteko finalean eta joan egin nintzen, ez? Ikusle bezala. Eta egia zaintzan disfrutatu nuela pilo bat, ez? Eta gaur, esan daiteke txapelketaz izenean, ere bai, lehenengo partiduan, egon nintzen ikusle bezala, eta azken finean ni ere zoratu initzan ikusle bezala. Orduan ikusten dezunean hori, eta ikusten dezunean jendea ere zoratzen dela, zerbait ongi egina dago atzetik, ez? Eta nik usten dut hori horrekin geratzen naiz, momentu gozo horrekin. Eta torren astetik aurrera, Durangoko Ezkurdi frontoian emakumen Winter Series jokatuko da, eta Euskal Telebistak emango ditu partidak astelenero. Diego, pilotazalentzat hau ere bada beste zita garrantzitsu bat. Bai, da oso importanti, lehenengo eta behin Durango zabaltzen da oztabe, zestaputitzako oso nahi zengo da hori, gero emakumen txapelketa handi bet, eurek behoki dizen hori plataformi ez da, eta neskak abertzatzen bat izen zestapuntien, da gero eurek jolastuko banakako txapelketa bat, hasi genik uste dut, zita oso importantia. Bai, izenak ere aipatuko ditugu, ez da? Maite eta Maialen, Iart eta Frida, eta beste bibikote Erika eta Arai, Elena eta Eniritzen kontra.
hor ere baude bikoteak, eta zuek ere etzarete urruti izango, ez da, Imanol? Bueno, gu ere hortik ibiliko gara, beste behin, eta bai, izugarria izango da neskek egingo dutena, seguk ere, orain mundial jokatu genuenean Biarritzen izan genuen aukera behaiekin konpartitzeko eta egunerokotasun bat bizitzeko, eta izugarrizko neskak dira, eta gainera izugarri jokatzen dute zesta puntan, niretzako beraiek jokatu zuten finala Biarritzen asko disfrutatu genuen. Diego, igandeko azure azken partida izan zen, ikusitakoak ikusita eta bizitakoak bizita, erabaki honek atzera bueltarik ez dauka? Ez, nik uste momentu hobien ezin otela itxi, ez da? Ja, 2 urte doratez hor buruen egizteko, eta, bueno, hau etorzan hau aukerie, onelako tornea handi baten agurra esatie, eta además, bueno, onelako eguna handi baten agurra esatien izako ezin jau betu hori, así que... Baina akaba zen unen partidua pentsatuko zen, momentu eran batean. Ez da gauza bat atzo pentsen hauela izko nagoela, ez da, ja badate pare bat urte enazela bardine, eta enazela bardine kantxean da, bueno, nik uste dut, dana mondot hemen egunien egoteko, txapelketa hontan da, bueno, agurra oin hemen esati, nik uste dut amestutako agurra da. Jazta. Hau da, bukaera perfektua. Bai. Idatzi bezin izango zen, idatzi holan, da, bueno, nintzako oso importanti eta berezizia. Bueno, argi dagoena da, zesta puntak izar bat galduko duela, edo horrela esango dugu, eta irudiak baditugu. Beaskoetxea zure irudi batzuekin olako bideotxo bat montatu dugu, eta ea gozatzen dugun. Diego Beaskoetxea. Ze irudiak, zemat urte, zemat txapelketa, zemat momentu. Politxek eta gazte ikusten azor, Gazte ikusten zara, ez da? Bai. Egon, irudi oso politxek, bai. Bai, eta badakizu Laster nori egin beharko diogun horrelako bideo bat, ebantzeko bideo bat, Iker Irribarriari. Gaurko albistea delako, Iker Irribarriak, pilotariak, esan du, pilota profesionala uztera doala, bihar eman gomenditu prentxaurreko batean argibideak, eta bihar jakingo dugu. Nola eta zergatik eman dio nameira, oso gazte, Oso gazte. Hori pentsatu dugu denok, ez da? Bai, sorpresa handiz, ez da? Bai. Garai baten ere Martinez de Irujore bai, joan zenean. Azken finean inorrek ez zuen espero eta horrelako izar bat galtzea ere, ostea, nabaritzen da, Bihar jakingo dugu horri buruz gehiago, eta bien bitartean Agus kale jira egingo dugu. Oso ondo iruditzen zait. Bueno, gaur ibiliko gara, ze herritan ez ditu kantatzen herriko kantu tradizionalak. Nahi dute esan, denok amankomunean zerbait baldin badaukagu, dira kantu herrikoia. Denok ibiltzen gara, triste bizi naiz eta doloretxoa eta horrelako kantuak abestuten. Euskal Herri osoan. Baina gero, herri bakoitzak baditu berezkoak diren kantu herrikoiak. Hau da, herrian barnan bakarrik abestuten diran kantu hoiek. Adibidez, Oñatin badituzte berezkoak diran kantu herrikoiak. Eta hoiek galtzear zeuden. Besteak beste, nagusia joaten direlako, eta azkenean ez dago transmisiorik. Orduan ze asmatu dute? Hauxe egin dute, proiektu oso polita.
Kantakerixak. Kantakerixak da herriko kantu tradizionalen bilduma bat. Nolabait bildu dituzte baserrietatik eta joan dirak. Hor ikusten da, ez? Bai. Kantakerixak biltzen eta nolabait berriz grabatu eta herriko musikariak eta abeslariak hartu dabe parte disko hau kaleratzeko orduan. Orduan, Kantakerixak inguruan egingo dugu gaurko kalejira. Oñatira joango gara, Gipuzkoara joango gara, eta bertan irekiko dugu gure auspoa. Aurrea kalejira, biba zuek! Hop, Oñati! Kantakerixak, Arantzazu eta mirari eta Arantzazu. Ni Oñatira etorri naiz hemen Kantakerixak disko berria ezagutzeko. Kantakerixak zer da? Hemen esaten hau, Oñatiko kontu zarrak eta kantu barrixak. Olako bilketatxoa da, ez? Azkenian, Aranek esan dauen mugan, herriko hainbat kantu batu ditugu. Kantu zarrak izango dira. Geixen apai, baina banakan bat enkarguz be eskatu du. Letrak geixenak zarra dira, batzuk enkarguz eskatutakoak, baina musikia geixenetan barrixa da, edo interpretazio moduan esan leike kantu barri bat. Urten dauela, kantu zar batetik. Eta zergatik ekin zenioten proiektu honi Kantakerixak egiteari? Bueno, guk gura gana zan, transmisio lan bat ikia, ez? Bixok elkartu ginen Euskal Kulturgintzan transmisio izeneko olako gradu ondoko izen potolo batekin. Eta, bueno, erabakioen horrako lan moduan hau ikia. Eta gure helburua zan, herrixari transmitikia bertako kantuak. Eta nolako izan da kantuak hautatzea, nola bilatu dituzue? Hau dena hasieran zan zarramarra handi bat. Baserrikan elkarrizketak iten edo beste batzutan, hemen bertso eskolan ibilikia edo, eta hemen dakun liburutegi xan eta agertu aldian gauza dia, aurretik beste biltzaile batzuk egon dia, izan apaisak edo postapaisak edo nahi dana. Bildu asko egin dituzue, baina denak ez dira ongo diskoan, denak sartu dira? Horre irizpide batzuk bai eukigituan kontuan, ez? Adibidez genero irizpidea bai, gero ertzak agerketia ez, eta garai desberdinak bai agerketia. Bai, azkenean gure gebena zan, perspektiba desberdinetatik, oñatiar desberdinak esplikaitea apur bat, historia ez. Eta nik diskoa ikusita, behitxu, barnean ikuste ditut hemen, 11 kolaboradore, musikari, abeslari, hauek nola hautatu dituzu edo, nortzu dira hauek? Horra idea, danak oñatiarrak, oso oñatiar desberdinak, hasi adinean, batzuk kanturen bat idatzi hauenak, eta beste batzuk interpreta hauintxu behinak, ez da? Eta beste batzuk sortu inauenak melodia edo doinua bea. Bai gurako eskerketia, 60 bat pertsona ibilidia, 50, ez dira. Eta danak borondatez, beti mediotan eta kamara aurrean gubixoka berketan gara, baina bai eskertu gurako horratzetik dauzen pertsona danak, ez? Eta grabaketan egon dianak, eta jana injauenak, eta danak, eta gaztetxia bebai, bertan grabau geben, eta... Soinu teknikarixen pazientzia, hori dana. Esaten duzuenez, herri guztia dago diskoaren barnean. Eta herriak nola hartu du disko berri hau? Egia zan, hor dakun alia, eta banakan bat geixo daku bakoitzak beria, 300 atara gehituan, baina gainontzekoak eskutatik, iezin jozkoak. Aipatzen ari gara, Kantakerixak diskoa agortuta dagola, eta non entzun dezakegu hemengo lana, kantuak non daude? Konsultauleik plataforma nagusitan, YouTubeen adibidez dakotzue abestixak eta gero informazio dana, Spotify bebai, eta gero beste hainbat lekutan. Eskerrik asko, itzordu hau begitearren, Kantakerixak disko berria ezagutaraztearren, placer bat. Iba zuek. Kantakerixak, proiektu hau herri guztietan egin beharko genuke. Segure zaharrak doazen einean kantu horiek galtzen dira eta korrea transmisio lan hori egin behar dugu. Lehengo belaunaldiak eta etorkizunekoak batu nolabait eta gure herriko kantuak hor mantendu. Eta horren adibide, Oñatikoa, zeia lehenengo frutuak ematen ari da disko hau. Eta bertako umeak, bertako gazteak ja kantatzen ari dira hemengo kantuak. Horren adibide, orain bideoa. Aurrera! Perfecto.
atera itu aurten. Kukuak atera eta txantxangorriak, azten ditu kukuaren ume txikiak. Hortxe goiko zelai mendietan, kuku eta kuku beti berriketan. Txantxangorritxuak zintzokabian, kukuaren umetxuak azinaian. Txantxangorritxuak dio kukuari, inude soldata pagatzeko ari. Kukuak erantzun azarraturik, agez diola emangoari soldatarik. Hori behar dugula, herriko umeak kantuan jarri eta lehengo kantu zaharroiek berreskuratu eta erakutzi berriz ere kantatu. Eskerrik asko Oñati horrelako ekimen politia erakustearren. Biba zuek! Agus Berandiaran, eskerrik asko, kalekin oso polita. Eta oso politak kamisetak, hementxe. Beasko etxearen hemen daukagu. Eta Lopezena ere bai, eta beste bat ere badago hemen, badakizue, zozketatu egingo ditugula. Bihar zer egin behar duzue, 600 laulau bosei zenbakira, bidali zestapuntari buruz zerbait, komentario bat, zer egiten dizue, igandeko finalari buruz zer, edo pilotari hauei buruz zerbait, bidali komentario bat, eta zozketan sartuko zarete. Oso polita dira, Bai, eta 3 kamiseta ditugu zuen artean zozketatzeko, 3 kamiseta beraz, animatu. Ze ongi, bueno, oparita guzti. Opari bat guk zuentzat daukagu, ez dakigu opari bat den edo zer den, baina guk honi sorpresa deitzen diogu. Orduan beste bi lagun ere, agurtuko ditugu lagunak, aurkariak dena delakoa, Xabier Barandik eta Unai Keldekerik, arratsaldeon. Xabier eta Unai Winter Serieseko txapeldun ordeak zarete, zorionak egin zenuten lanagatik, lehenik eta behin. Zuen nola bizi izan zenuten finala? Eskerrik asko. Finale oso gogorra da izen zen. Nik ustot onator zan ikuslego dana asko disfrute biela. Eta peniz esan hori izan azken tanto esan jauzik guralera, baina hori kenduta nik ustot txapelketa oso nahi ingula eta ondo posi gauz. Aizue, Diego eta Imanol, badakigu frontoitik kanpora lagunak zaretela, laguna handiak zaretela. Finala baino aurreko egun horietan elkarrekin harremanik izan duzu edo nola izaten da hori? Bueno, guk gaur aztien, además, nik eure bizekin bi entrenamiento inau zen. Bai, bat nire lehenguzoea nahi mudun dekot eta beste oso laguna handize. Así que oso ondo eroan gara, da gero finalien benik uste dut komportamentu oso honok ikendula Laurok eta oso egun politxu izan. Xabier, zuzara, okerrez baldima gaude Diegoren lehengusua, aurkari izateak eragiten du edo familia arriskuan dago momentu honetan? Keba, ganera, bai izen gara aurkari oingo finalien, nik uste beti hon garela bat abestin alboan, ni berari segitzen eta nik uste azkenien, zesta munduen eta ez duki beste remediorik batzutan kontra jolaztigaz, nik uste familiz eta dana gure bizon alde dauzela eta, bitxu, azkenien domekan, nik uste mundu guztizepo ondo pasabala. Diego, bikote batek irabaziala bestek irabazi txapela etxean geratuko zen zuen kasuan, baina ez da berdina, ez? Bueno, ez da berdina ez, niretzako ez zabintzako, baina nik ez baten irabazten txapela berak irabazi ditzela, ez da. Hori beti izen da holan, eta domekan baloan izen zen, da, azkenien... Baina hor familien arazoak egongo ziren, familian barnean, ze nor animatu edo finalaren egunean nor animatzen zuten. Hori euren arazoa izen zen, ez da, nik hori eurentzako pregunti izen zen, ez da, guk azkenien, jolastu da bezarka bat emonda, ja. Aurre. Unai, zestapuntan egia da puntistak elkarren artean lagunak ere bazaretela esaten ari garen bezala. Hori kirol askotan ez da gertatzen finalean aurkaria direnak elkarren lagunere izatea. Hori zergatik da zestan? Ez da exactamente zaitzia, baina azken Ameriketan benik ustot urte askota egon garela, zestan mundu ez da holan mundu handi zebez eta beti entrenamientok eta partide bati elkarren kontra ditzen guz eta ondo ezagutzen gara, gaina gure hartin
kriston harremanaeko, bestoi zara juti bakarri ez dau. Hor ikusten da zelako giro agutzen da hor barruen, eta nik uste bakantza barruen baitan agarela etxaize, baina, bueno, amaitzen nin partide, oso giro nahiko gure hartien. Unai eta Xabier, veteranoek lortu dute azkenean aurtengo txapela. Kirol honetan adinak ze eragin dauka? Bueno, nik uste dut, ikusi da Eurepe behituzulako txapelketin da ben, nik uste dut adinek. Igual horren besteko eragine, azkenien la veterania es un grado, esan bai. Da, bueno, nik uste dut azkenien igual gaztia bagarela, fizikamente igual hobeto heldu gara, baina bituzulako partidu gorra joan zan, eta Eurepe itxela guante bien, así que nik uste dakite norako eragine dekon edadiek. Eta zein dira Imanolen eta Diegoren indargunerik nagusienak, zuen ustez? Imanol da pelotari bat, ingerraskokoa, pelota asko sartzen dugu, eta hemen Gernikelako frontoi baten 57 metroeko zela, oso errezeltzen da atzera, eta hemen tanta domintan mazun, partidu erdi boltsiko hartut dau, eta nik uste dut dela hori pelota izein jartxue, eta pelota asko sartzen duena. Da, Diego, nik uste dut kriston bikoti itxen da bela, Diego, nomekabe jakin genuen ze partidu mota oengo ban, oso segurue, betikoles, da erremaetako aukeri edeko nien, aukerak ez bazen galdu, da nik uste dut bikote oso potenti indabela, eta eurek irazia Winter Seriesa, eta zorizonak emon bihar. Eta Imanol, zein dira Xabier eta Unairen indarguneak? Nik usten dut, dena ondo egiten dutela, ez? Azken finean, esan duen bezala, fizikamente nik usten daude bere momentu onenetakoan, ere bai, velozidadea, kolokazioa. Niri asko gustatzen zait Xabiren defentsa, izugarrizko defentsa dauka, eta askotan partiduak ere, pentsatzen dugu ofensaekin irabazten direla, baina defensarekin mina handiagoa egiten da niretzat. Eta gero leke dauzka baliabide batzuk, lekeren eskubia, por ejemplo, eskubiko postura, ez dago merkatuan horrelako posturarik, eta berak ere, eta guk denok dakigu mina handia egiten duela, beraz, usten dut horiek direla baliabide handienak. Unai eta Xabier, Diego Beasko etxea faltan botako dugu? Nik uste dut kantxan faltan botako jakola. Berak nik uste gehiago botako dela faltan horreket tentsino momentuek, partiduko momentuek. Baina azkenien pelotari oso on bat izen da trajektoria askokoa, da nik uste baietz jaialaiek faltan botako dela. Baina oski, falta motako dugu, bai horixe. Baina berak hartutako erabakia da, eta hori ere, errespetatu egin behar. Aizue bikote, eskerrik asko, plazer handi bat, eta zorionak zuei ere, zuek ere txapeldun handi batzuk bezala aritu zineten igandean, eta izango dira aukera gehiago. Nahi duzen arte, besarka handi bat. Ongi izan! Agur, agur! Besarka handi bat, eskerrik asko, urrengo arte. Zuek jokoa egintzen duten igandean, eta hemen ere badukau beste joko bat, jolasa, jokoa, joko, jolas, batzutan bietetik izaten du. Zirtzart eta Jon Garat, Arratsaldeon, Jon? Arratsaldeon! Bueno, txapeldun asko elkartu zate gaur hor, eta leia behar dugu, hasi behar dugu jokatzen, bi taldetan manatuko zate beti bezala, 5 etorri zate, beraz hemen jarriko zate Maialen, Imanol eta Agus, eta hemen Diego eta Xabi, mesedez etorri da nagoenea. Guazen ba. Arratsaldeon. Ondo altzate. Bikote hona, jarri idazue. Opa ekipo, Bikote hona. Opa. Hau gauza serio da, izan ere hemen leia hontan ere bere garrantzia badauka honek eta sekulako leia da. Markaioa errepasatu behar dugu lehen da bizi, Xabi eta Maialenen leian oinarte nola di Juan, mesedez sartu. Iraien hasi ginenetik Xabik irabazi ditu 14 eta Maialeneko 21. Tarteak haundile amateu, baina azken aldean asko txikitzen nahi geha. Bai. 2023an ez dut partida patera irabazi. Asko falta oraindik, Bai, oraindik, udara arte gatzaianak. Beraz, hasi behar dugu leiarekin, baina hasi aurretikan Winter Series gora eta Winter Series bera eta negua eta hotza eta gaurko saria prestatu nahi izan dut eta zerbait hotza, freskoa nahi izan dut. Beraz, asko itzein dezue, eta igual urture ingo zitzaian, beraz, ja irekingo du, bale? Gaurko saria, ja, azteko zuegola, baba da jola azteko, gaur zuentzako zer dekau, elatu, Beira, epa!
Ona, Kazafantasma, bai. Modalitate berria da, jo. Egia da, bai. Horretik erakustea. Ole irabazin behar dezue, hau da gaurko leia, bale? Hau da gaur irabaziko dezuena. Konpetiak engaina. Eratue konpetiak. Eta proba bakoitzan zer jungo gea gaina banatzen. Hasiko gea, lehenengo probakin bete ezela, Rafaga, Zirzar! Hapa, Zirzar! Zirzar! Publiko bat! Bueno, eratu hauen truke eta Xabi tamien lehenen ligan truke. Hasiko gea galdera azkarrekin. Ni botako izkizuet banan. Galderak, erantzun ez badakizuet paso iteko Zirzartezan. Bale? Eta hasiko nahi zuekin. Maialen da kompainia. Bagoaz? Ba, prest. Maialen, zenbat letra ditu Imanol López izen abizenak? 11 edo 12? 12. 11! Imanol, Mad Men telesail famatuan jaialaiko zein puntista agertu zen? Patxi Txurruka edo Txino Bengoa? Txurruka. Bai. Agus, nork lortu du zestarekin abiadura errekora frontoi batean? Ibon Aldazabalek edo Iñaki Osagoikoetxeak? Goikok. Ez. Frontoi batean, Ibonek. Maialen, zenbateko abiadura 305 km ordukoa edo 355 km ordukoa? 355. 305-tekoa. 305,67 km orduko. Imanol, Mexikon urrengo hirietatik zeinetan ez dago pilotalekua. Acapulcon, Guadalajaran edo Tijuanan. Guadalajara. Oso ondo! Eta, Agus, zesta puntan zenbat metroko tarte egoten da kuadroen artean? 3 metro o 4 metro? 4. Bai. Bueno, nahiko ondo. Oso ondo. Txalo ingoizuegu. Bai. Moldatu zeate. Oin zuentzako, 6 galdera bien arten banatuta. Bakoitzantzat gehiago. Bagoaz. Xabi, zein aktore famatu da jaialaien sale zutxua? Paul Newman edo Clint Eastwood? Clint Eastwood. Ez, Paul Newman. Diego, zein urtetan jokatu ziren lehenengo neguko olimpiar jokoak? 1916an edo 1924an? 24. Bai. Xabi, zein zen Habanako frontoiaren ezizena? El Palacio de los Gritos ala el Palacio de las Apuestas? De las Apuestas. De los Gritos. Diego, Beazko etxe alderantziz esan da, aizteok zaep da. Egia edo gezurra? Zurra. Egia. Meka, huen. Xabi, Miami Vice korrupzionen Miami telesailean zein puntista agertu zen? Letxuga Elorrio ala Gonzalo Beazkoetxea? Beazkoetxea. Ez ba, Letxuga Elorrio. Eta, Diego, estatu batuetan urrengo hirietatik zeinetan ez dago pilotalekoa? San Luisen, Missourin, San Francisco, Kalifornian edo San Diego, Kalifornian? Zeinetan ez dago? Kalifornia. Baina, San Luis, San Francisco edo San Diego? San Diego. Bai, oso ondo! Oso ondo modatu zeate. Bitaldeak erenik parekatxo zango nuke? Markagailo, faltazio, juretako lankideok sartu. 2 eta 3. Oso ondo. Uste izuet aukeratzen, venga. Asi, venga, urte aurretik disfrutatu. Desiatzen geunde. Egun etzinaten ba, venga. Eta guk aurra jarraituko dugu, bigarren probak. Ondo. Urtutzen. Ez da favoritismorik nabarmente. Oen zuek irabazi. Rafaga, Zirzart! Publiko bat, bigarrengo probakin goaz, bigarrengo probako galderek 3 puntu balio dute, zilarrezko galderak dira, eta guk hemen galdera botako dizuegu, eta gero 2 aukera. Bale, hasiko gea, lehen bezala zuekin, Maialen, Imanol eta Agus. Lehen da bizi argazkia sartu, eta nik galdera hoen botako dizuet. 2 pilotaleku hauetatikan, zein da granate kolorekoa? 2 herri hauetako zein pilotalekoa da granate kolorekoa? A, mutrikukoa edo B, daniakoa? Mutrikuko. Mutrikukoa. Egon da zaudete? Bueno, ez bairik gabe? Agusek badaki. Agusek, jakingo ez du, ba. Bueno, erantzuna sartu, mutrikuko alda granatea. Bai, oso ondo. Oso ondo, oso fin ibilizate. Azukriak lagundu izuela, bai. Oen zuentzako da urrengoa, mesedez sartu argazkia. Eta galdera da, 2 pilotaleko hauetatik zein ditu kuadro gehiago? Miamikoak edo Madrilgo Complutense Unibertsitatekoak? Wow. Miamikoa, esango. Miami, ez da? Erantzuna zein da? Erantzuna sartu? Argi dago. Bai. Miamikoak 15, Madrilekoak 13, kuadro.
Bai, parreze ba, maile. Xabi pentsatzen hasten da, baina ez dakigu. Ez dakigu, tiripa. Sekulako talde egiten dugu. Nire pentsatzen. Pentsatzeko. Bueno, denbora egiten nahi dira. Hirugarrengo galdera sartu mesedez argazkia. Bai. Bi piloteleko hauetatik, bi txoko hauetatik, zein da berde kolorekoa? A, sudairekoa, edo B, Usurbilgo txokoalde auzokoa. Hori ez dakit ja, Hori ez dakigu? Ez baita, danak etxate hauetan egon. Ba, berdea zein da. Sudairekoa. Sudairekoa. Sudairekoa diote, erantzuna mesedez sartu. Sudairekoa txurila da, txokoaldekoa da berdea. Lastime. Eta bukatzeko, azkeneko galdera zuentzako, argazkia mesedez. Bi pilotaleko hauetatik zein da haundiagoa? A, Aiako Santillo Erreka auzokoa, edo B, Azkoitiako Urratei auzokoa. Nio. Santiago Errekakoa ez da hundia, Urrateiko ere ez da izango. Hori zuretzako. Idearik ez da. Zein da haundiagoa? Haundiagoa. Ba, beka, Urrategikoa. Urrategikoa esan dute eta erantzuna sartu mesedez. Seguro. Santillo Errekakoa, desente haundigoa. Ai. Beno, bai, beno, nahi kondo. Markagailua, berdinketa, ez da? Berdin. 5 eta 6 aurretik. Azukre geixio. Eurek irabazi da, demon. Maileneko zoi jandu, Bale, azkeneko txandaragoaz, ja irabazten dunak, hau dana, behantzako, urtu ez bada ordurako. Rafaga, Zirzar. Publiko bat. Hemen, azkeneko galdera, hau da urre kolorezkoa, honek 5 puntu balio ditu, honen asmatzailea beraz, txapeldun, irabazle. Eta dinamika zein da, eskuak atzean jarri behar dituzue, nik galdera irakurriko dut, aukerak emango ditut, eta gero, bat, bita hiru esan dakoan, sakatu. Bale, el agua ez, pulsa hori. Bagoaz. Banua, Galdera da, zein marrazki biziduenetan agertu da noizbait zestapunta kirola? A, The Simpsons, B, Family Guy, edo C, Conan detektibean. Bat, bi, tairu. Xabik txikitu indu. Baina erantzuna baldakigu? Erantzuna berak emango du. Simpsonetan. Simpsonetan? Bai. Ikusita da kaso? Bai. Bai, Bueno, ez dugu asko luzetuko beraz, erantzuna alda, mesedez argazkia sartu. Bai! Homer Simpsonekin, oso ondo! Oso ondo, makina! Apa, Diego, Kabeluna. Ei, Xabi, zure zazpigarrena jarraian, maialen? Makina. Bueno, markaioa nola geratu da, 10 eta 6 azkeneko momentuan buelta eman diozue, zue probatu dezue, baino, hau edana zuentzako! Hartu! Epa! Baion, Diego. Erreza izen da, Hori erreza izen da. Asko dakite, Asko dakite. Imanolek ere, xasta, denak geratzen ditu, Eskerrik asko benetan bisitagatik, zorionak berriz ere. Oroitaratziko dugu kamisetak hemen ditugula, 6004465 zuen artean zozketa egiteko. Eta, Diego, mil esker. Eskerrik asko zueri. Guztiak iztastapuntan eta ikusiko zaitu, banan? Hori espero, eskerrik asko. Eskerrik asko etortzegatik, Nik eskua dauzkat, baina ez dut elatu dituen eta... Kontuz kamiseta ez zikindu, Xabi. Kamiseta ez zikindu. Bai. Bueno, aritze jakingo balu baintxe, eskuetan elatu arrastuak dauzkadala, eta hori, elaturik jan gabe. Zu jan duzu, eta ni dauzkat eskuak zikindu, eta hau nola ulertzen da. Aritz Gamo, arratsaldeon! Arratsaldeon, bikote arratsaldeon ikusentzule guzti hori, eta egia esan, enuke jakin nahiko zergatik gertatu den, baina bueno, gutxi gora bera imaginatzen dut aldrebeskeriren bat euki duzuela hor tartean. Bai, eta Zirzart ere, nola ez, gaur ere tartean zen. Aritz, Zirzart batean, gaurko bideoa ze, herrilurrak? Herrilurrak eta bere izaera komunala. Bi gauza ezberdin diren arren, Euskal Herrian elkar loturik dijoazen gauzak ditugu. Eta, bueno, gehiago jakin nahi bale maduzue, adi urrengo erreportajeari, Ikusi.
Landa eremuko herri txikiendako oso importantea da, oso garrantzitsua da inguruan dauzkaten baliabide naturalak eta hauek erabiltzeko aukera. Bereziki importanteak dira herri lurrak bezala ezagutzen ditugun eremuak eta hauen izaera komunala. Komunalez hitz egiten dugunean baina ez dugu lurraz hitz egiten, baizik eta bertan dauden baliabideen erabileraz. Alegia, erabilera komunalak izaten dira. Gure kasuan oso ezaguna da abeltzaintzaren bitartez egiten dugun erabilera. Basolarregintza, mendilarregintza, alegia bertan ematen den landareria baliatzea animali bidez elikagaiak sortzeko. Beste adibide bat, basogintza izango litzateke, bai sutarako egurrak lortzeko, edota eraikuntzarako zura. Beste bat eiza dugu. Eizaren bitartez ere, kudeaketa bat egiten da bertan dagoen basa faunaren inguruan. Eta azkenik eta modernoagoa den erabilera publikoa izango litzateke, eta hemen bisitariak eta turismoa izango lirateke bi ardatz nagusia. Ugariak dira ingurune hauetan aurkituko ditugun bideak. GR bezala ezagutzen direnak, PR-ak, hau da, ibilbide luzeak edo ibilbide lokalak eta aisialdiaz gozatzeko eremuak. Adibidez, bizikletaz, mendibizikletaz, korrikaz, mendikiroletaz. Eduna zazu eskutik, soilik zudakizu bezala, gelditu dezagun denbora, gure begiradan. Herria da, gobernantza sistema honen partaide nagusia, eta bertan eman daitezkeen gatazkak eta sortzen diren beharren inguruan, erabakimena herriak dauka. Horretarako batzarreak garrantzi itzela eukitzen du. Batzarrean hartzen bai dira erabaki nagusiak. Eta erabaki horiek aurrera eramateko beste figura ezinbesteko bat daukagu. Auzolana. Inguru horiek kudeatzeko behar diren baliabideetan eta lanetan, herritarrok daukagun lanerako ardura. Askak ipintzen, bideak konpontzen. Gure landa eremuan erabiltzen ditugun baliabide komunal hauek, gure udalerrien eta gure herrien garapenerako finantziazio iturri izan daitezke. Adibidez, basogintzaren bitartez, eraikuntzarako zurak eskaintzen digun finantziazio iturria. Bestetik, inguruan sortu daitezken aktibidade sozioekonomikoak laguntzen ditu. Abeltzaintzaren kasua oso argia da. Eta bertan sortzen den paisai horrek, erakargarritasuna handia dauka, ingurune natural bat bisitatu nahi duen bisitariarentzat edo turistarentzat. Hortaz, herrietan egon daitezken ostatu, landaetxe eta aktibidade ezberdinak ere sortu daitezke. Herri lurren izaera komunala ezinbestekoa da. Bere izaerak bermatuko duelako erabilera herri guztiaren esku egotea. Eta erabileraz gain, erabakigunea eta erabaki ahalmena. 3 dira zutabe nagusiak. Batetik, lurra, natura, baliabideak. Bigarrenik, gobernantza, eredua. Zeinean, herritarrek parte hartzen duten, eta 3. nortasuna, eremu, horrekiko atxikimendua. Aritz, eta Nafarroan herri lurrak nahiko ohikoak dira, ezta? Bai, herri lurrak eta hauen izaera komunala gutxi gora bera Nafarroaren azaleraren 40% hartzen ditu, hasi que pentsazazue, hemen ze garrantzizkoa den, ez? Eta, bueno, esan dezakegu oro har Euskal Herrian dagoen errealitate bat dugula, eta errealitate horri atxikituta, gobernantza eredu eta erabilera eredu hoiei atxikituta, herri asko eta herritar asko gaudela. Eta hoiekin gero lotura ezberdinak egin daitezke ere, nola orain, gaur egun, hirietan ere horrelako antolaketa, bueno, antzekoak dituzten ekimenak ere nola sortzen direnez, elkarteen adibidea hor daukagu, ez? Gastronomiaren inguruan, elkarrekin kudeaketa kolektibo bat eginez nola sortzen diren horrelako espazioak, ez? Bueno, gure barruan daude. Besterik gabe detaile bat pentsazazue gizakiarentzako, kolektiboki euki duen inguruneko edo ingurune horrekiko lotura lehenago izan dela individualki baino. Alegia lurrak pribatuak ikusi baino lehen komunalak zirela. Eta pribatu hitza ez datorrela bakoitzarena den lur batetik, baizik eta bestea pribatzetik baizik.
Gauza da, individuaren propietatea eta beste bat da propietate pribatua. Eta komunala hoien aurrean dago, aintzinakoagoa da, baino gaurkotasun itzela daukana eta etorkizuna eman nahi dioguna herrietan. Ariz Gamboa, zu ere herriaren azara, eta bihar hemen izango zara saioa amaitzeko, eskerrik asko, plazara handi bat gaur ere, ondo amaitu eguna, eta bihar hemen aurkituko gaituzue lehenbiziko orduan, bizipoza egitasmoaren barruan beste elkarte bat, danga elkartea ezagutuko dugu, kulturartekotasuna eta oso interesgarria. Eta ondoren gure gonbidatu nagusi, Iker Gurrutxaga kazetaria izango dugu, naiz irratian entzuten duzuena, hori guztia bihar izango da, gozen, biba gu, eta biba zuek!